Bueno, ongi etorri eman nahizugu denoi, pixkat urduri gaude, jende asko zaudete. Gutzak oso egun berezia da, uste eta hasieratik amesten egin ala lekutxoak eukitziakin, gure jendiantzako. Eta eskerrak eman nahizkio hemendik bai usur bilgo dela, aukera eman digulako lokal hau ordaintzeko diruakin lagundu iguelako. Eta egia esan oso harrera ona intzaigu beti herri honetan, da horretik baita ere guztua gaude hemen eukitzen gure txokoakin, beti errestasuna dialako, gauzakiteko. Eta hoxe, ez derrez, gehiago, da egun bat disfrutatzeko, espero denak ondo pasatzea. Eta nire ustez, hau oso aurrera pausa ondia dela Inurrientzat, eta, hau inurrituko deula, herria, Inurri guztiak eta ez dakitala aukera bat, gure lanak aurrera jarraitzeko, ikusten poliki-poliki gara sinisten zer da hau, batzutan ez dugu sinisten zer egiten nahi beha, eta irautza txiki bat dela, eta eskerrik asko lan nahi behar. Aurkezteizugu dala gure lehenengo langilea. Nik eskerrak eman nahi Hil lasai, Azitza. Gehien izan ziren, aukeran ziaten bakarra, langabe geratu ziren.